Gaur, 36 urte bete dira Baskuentzaren legea onartu zutenetik, hemengo parean dugun parlamentuan, eta hasieratik izan zen lege bat eskubide urraketak ekarri zituena, Nafarroa garaia hirutan zatitu zuen, hiru eremutan, eta ondorioz, herritarren eskubideak ere hirutan zatitu zituen. Uste dugu, hasieratik baztertzailea izateaz aparte, ja, 36 urteetan gauzak asko aldatu direla, eta badela garaia Euskara lege berri bat martxan jartzeko. Bestalde batetik, 8 urte betetzera doaz Nafarroan aldaketa politikoa, politikoaren hasieratik, eta bi legaldi hauetan ikusten dugu, ez zaiola heldu euskararen gaiari behar den sakontasunetik, eta egiturazko neurriak ez direla hartu. Eta uste dugu ezinbestekoa dela datorren legealdia benetan ofizialtasunaren izatea, eta negoziazioetan lehenengo lerroan egotea euskararen gaia. Eta hori, Euskal Herriaren euskarazetik dei egiten dugu ofizialtasunaren aldarrira batzeko eta aktibatzeko herritar guztioi eta Nafarroko euskaldun guztioi, uste dugulako aukera garrantzitsua zabaltzen dela datozen hilabetetan eta urteetan honen inguruan. Bada garaia, euskara ofiziala eta kito, Nafarroan eta Euskal Herri osoan. Gora Nafarro euskalduna. Gora! Gora Euskal Herri euskalduna. Gora!